errota baten moduan hasi zen dena. Behin geldi zeuden harriek urarekin topo egin zutenean. Lehen da bizi astiro, ondoren indartsu. Bai euskarari ziurtagiriak, urak bezala, bidea ireki zuen, euskarari espazio berriak sortuz. Sorrera, nik beti gogoratuko dut oso momentu txinpartatsuan. Beste gauza asko aldi berean gertatzen ari ziren garaian sortu zelako bai euskarari ziurtagiria, ezin da ulertu aldez aurretik bai euskarari mugimenduaren inguruan egintzen guzti hori testuinguruan kokatzen espaldin bada. Gauza batzuk Euskal Herrian baino ez dira gertatzen. Euskararentzat 21. mendea, hilaren 26an arratsaldeko 5:30 hasiko da San Mamesen, Anoetan, Mendizorrotzan, Sadarren eta Agileran. Ezin duzu galdu. Bai euskarari, 21. mendekoa. Eta beraz, bai euskarari ziurtagiria garai hartako alaba dela edo esango nuke, ezta? Gogoratzen dut oso denbora laburrean mamitu zala ideia, seguru nago orduko lankidek pentsatuko dutela edo esango dizuetela esetz, denbora asko hartu zula, baina nik bizi izan nuen, bapatean bezala, ezta? Zerbaiten ondorio, ia natural gisa gogoratzen dut. Ezakit noraino planifikatuta zegoen horrela, ze horrelakoak beti gertatzen dira, ezta? Aukera argia ikusi genuen, sortutako mugimendu horren gainean eraikitzen jarraitzekoa. Beraz, gogoratzen dut oso une, sormenarekin lotutako giro baten gertatu zela hori guztia. Oraindik ere gogoratzen dut gaurko egunera izango baliz bezala, ez? 25 urte pasa dira eta garai hartan murgilduta geunden bai euskarari akordioaren prozesuan, estadiotako kanpaina, bai euskarari akordioaren plan estrategikoa, Euskal Herri mailan egin den mobilizazio handinetako bat izan dena, ez? Lehen urratsak modu ausartaz egitekoak dira. Hain zuzen ere, futbol zelai edo estadioetan. San Mamesen, Anoetan, Mendizorrotzan, Sadarren eta Agileran. Pasa dira, 1978 urteko bai euskarari harrezkeroztik eta orduan baino indar handiagoz gatoz oraingoan. Orduan baino ozenago aldarrikatuko dugu egun honetan euskararekiko gure konpromisoa. Euskal Herri osoko milaka entitate batzuk hartu zutela parte prozesu horretan. Entitate batzuk proposatu zuten sortu bazela mekanismo bat konpromisoak hartzen zituzten erakunde horiek identifikatzeko, ez? Eta pizkat ideia horretatik abiatuta kontseiluak erronkari heldu zion eta hasi ginen gaur egun bai euskari ziurtagiria dena diseinatzen. 2000ko ekainaren 13an Donostian egin genuen ekitaldian, banatu zen bai euskari ziurtagiriaren lehenengo promozioa, eta hortik aurrera ziurtagiriaren proiektuak izan du bai izugarrizko bilakaera, ez? Azpimarratuko nukeen alderdi esanguratsu bat da oso proiektu bizia izan dela, eta dela, ez, gaur egun ere. Ehunka gizarte eragileren konpromiso finkoaren adierazgarria, bai euskarari ziurtagiria. Euskararen aldeko konpromisoak hartzen dituzten erakunde guztiak identifikatzeko ikurra. Bai euskarari ziurtagiria, konpromisoaren bidean. Herrigintzaren aldetik eraikuntza momentu oso interesgarria izan zen, mugimendu bat abiatu zen eta mugimendu horri norantza argi bat eman zion ziurtagiriak. Lanaren munduan ere aurrera pauso sendo bat egiteko aukera agertu zen, zorrarazi genuen, zorrarazi zuten eragile guztiek, eta bai euskarari ziurtagiriak aukera eman zuen giro hori, energia hori gorpuzteko.
25 urteko ibilbidean, ziurtagiria izan da euskararen errota mugitzen duen indarra. Ura bidelagun, egurra euskarri, hizkuntza pizgarri. Aukera izan dugu beti egokitzen joateko. Esate baterako, 2 maila horiekin abiatu baginen ere, 2 urte berandago ziurtagiriak beste irudi bat zeukan, 3 maila zituen, beste plantamendu batekin ere abiatu ginen. Esan dute, izugarrizko aldaketak izan dituela urte hauetan, ez? Eta aldaketa horiek neurri handi batean izan dira jakin izan dugulako entidadei entzuten, ez? Ikusi ditugu, entzun ditugu beraien beharrak, beraien proposamenak, eta orduan kontseiluak pentsatu zuen euskalgintzarekin batera beste hanka batzuk ere behar zirela, ez? Proiektuaren garapena arrakastatsuagoa izan zedin, ez? Eta hor sartzen dira enpresa eta kooperatibak, enpresa mundua, sindikatuak, bezeroak, beraz, beste hanka horiek ere badaude, eta horiekin batera administrazio bera ere egon zitekela pentsatu genuen, ez? Eta beraz, hanka horien elkarre eraginari esker, espero genuen, askoz garapen azkarragoa, hobea eta eraginkorragoa izatea. 2007an sortu zen Bai Euskadi elkartea, eta hortik ja aurrera hasi ginen ziurtagiriaren proiektua kudeatzen. Hasierak urteetan horretan aritu ginen buru belarri. Euskara lanabesa da. Tresna, egur landua, eta ziurtagiria horretan sinesten dutenen aitorpena. Esango nuke 2 norantzatan egin duela ekarpen garrantzitsua, batetik ikusgarritasuna. Askotan pentsatzen dugu, aintzat hartze hori zerbait, alboko zerbait bezala edo izan daitekela. Eta, ni konbentzituta nago ezetz. Aurrera egiten dugula, errekonozimendu bat ere aitortzen zaigunean, mugimendu orokor baten parte sentitzen garenean, eta hori Bai Euskadi ziurtagiriak argi eta garbi eman zuen. Nolabait, egiten ari zena aintzat hartzeko eta ispilu bat sortzeko. Zeinean, bidean ari zirenek ere ikusten zuten, zein zen norantza, ezta? Beti, herrigintzaren kontzeptu horretatik, mugimendu kolektiboaren parte garen tamainan, beti ere gure tokia aurkitzen dugu, eta toki hori sendotu egiten da etxe barruan ere, ezta? Eta testuinguru hori eman zuen argi eta garbi Bai Euskarari ziurtagiriak. Baina horrez gainera, bide bat eman zuen, erakunde edo enpresen barruan horren premiazkoa zen eta den, eraldaketa egiten jarraitzeko. Nire ustez, Bai Euskarari ziurtagiriak kudeaketaren munduan pausu bat eman zuen momentutik euskera eta kudeaketa uztarri berean jarri zituen. Eta hori aurrera pausu erabatekoa izan da. Nik esango nuke batetik ekarri diela enpresei, erakundei kontzientzia hartze bat. Eta kontzientzia hartze hori banatuko nuke maila ezberdinetan. Batetik euskarak berak zer ekartzen dien enpresei euren jardunean, eta horren kontziente izatea, eta gero beste alde batetik zein mailatan haiek eskaintzen duten zerbitzua edo euren jarduna euskaraz. Eta kontzientzia hartze horretatik eta lanketa horretatik gero arrotasun bat. Azkenean zigilua jartzea bada arrotasunez erakustea zure jarduna euskaraz nola egiten duzun, orduan nik batez ere bi horiek azpimarratuko nituzke. Batetik kontzientzia hartzea eta bestetik arrotasuna. Euskararen normalizazioan gure enpresa barruan euskarri bat izan da eta askotan ere iparrorratz. Guk argi izan genuen hasieratik euskarari bere lekua eman nahi geniola gure antolakuntzan, eta askotan nondik jo ez dakizu edo ze lehentasun esarri ere kostatu egiten da askotan jakitea. Ziurtagiriari esker beti izan dugu teknikari bat esleituta, pixkat lehentasun horiek
jartzen laguntzen aritu dena, eta batez ere gure baliabideak zeri bideratu behar genizkion asaltzen ziguna. Orduan, guretzako definitu behar izatekotan, esango nizuke hori, euskarria eta iparrorratza izan dela. Hizkuntza guztiek daukate garrantzia edozein markagintza prozesuetan eta edozein enpresaren jardunean. Pentsatu behar dugu hizkuntzak ez direla bakarrik komunikatzeko tresnak edo ez dira bakarrik tresna referentzialak ari garenean komunikazioari eta ari garenean marketingari buruz. Bihurtzen dira tresna simbolikoak. Eta ze esan nahi du tresna simboliko izate horrek. Esan nahi du kargatuta daudela esan naiz. Badirela esan nahien ere garraio nolabait. Orduan hizkuntzak askotan bihurtzen dira euren jatorrizko lurraldei atxikitako baloreen nolabait transmisio bide. Orduan euskararen kasuan oso lotuta dago Euskal Herriak duen nazio markarekin. Eta Euskal Herriak behintzat bertakontzat daukan marka bai bada batetik bertakotasunarena eta bertakotasun horrek badauka txikita kalitatea. Eta euskarak lortzen duena da aktibatzea bertakotasun hori eta ondorioz lotuta dagoelako ere kalitatea. Eta gero beste aldetik, bada modu bat gertutasuna ere transmititzeko. Azkenean euskarak aktibatzen digu bertakotasunarekin ere txikita gertukotasuna. Orduan, badira edozein markaren lanketan oso lortzeko zailak diren elementuak. Nik uste du gaur egun edozein enpresak eta ere gehiago bizi bada inguru elebidun edo eleanitz baten, bere jarduna modu profesionalean egiteko hizkuntza plangintza bat egin behar duela. Eta azkenean hizkuntza plangintza horrek ekarriko dizkio onurak ere bere markara ikuntzan. Euskara enpresak daukatugun aktibo inmaterial bat delako. Euskarak balio du langileak fidelizatzeko, euskarak balio du salmentak areagotzeko, eta askotan baliabide horren ustiapena oharkabean pasatzen da zeharo enpresa askorentzako, ez? Ziurtagiriak laguntzen dizu, ziurrenik zure antolakuntza barnean duzun baliabide hori ustiatzen eta errendimendu bat ateratzen. Azken batean, euskara ez da soilik autu bat, norabide bat da. Estrategikoa, berritzailea eta nortasunez betea, edozein eratako entitaterentzat. Oso ohikoa da enpresa munduan erderaz aritzea eta gure ekarpena izan da euskaraz eroso aritu ahal izateko proiektu bat beraien eskura jartzea, ez. Eta uste dut oso proiektu arrakastatsua izaten ari dela enpresarean. Eta, esan bezala hortik aurrera ja hasi ginen beste ekimen batzuekin. Esate baterako Arabako Foru Aldundiarekin batera Lasarra Gazariak abiatu genituen, Araba mailan lanketa bat egin nahi genuelako, eta Lasarra Gazarietatik gero etorri dira beste proiektu batzuk Araba mailan garatzen ari direnak. Hor Lanabes proiektua abiatu zen, horren barruan Arabako enpresen foroa eta beste ekimen batzuk. Zegoen lanatari bat euskeraz, ez? Eta hori ere izan zen ziurtagiri dunen eskaeretatik etorri zen proiektu bat. LinkedIn, Infojobs, Infoempleolako plataformak egon badaude, baina ez dago, ez zegoen euskaraz aritzeko plataforma bat eta horregatik sortu genuen Lansarean lanataria, ez? Hori ere nahiko plataforma arrakastatsua izaten ari dena. Euskaragileen kudeaketaz arduratzen hasi ginen 2019 urtean, elkarren handik ikasiz, etorri dira proiektu pilo bat, ez? Beraz, elkartea sortu zen 2007an bai Euskara ziurtagiria kudeatzeko eta, gaur egun elkartea ziurtagiri bat baina askoz gehiago da. Biharra iritsiko da. Eta orduan ere, gurpilak biraka jarraituko du. Bai euskarari ziurtagiria euskararen bizigarri izango da. Enpresetan, dendetan, tailerretan, bulegoetan, euskara lanerako hautatuz, euskaraz bizitzeko bidea eginez. Uste dut, euskararen presentzia areagotuko dela. Guk ikusi dugu nola euskara kudeatu duen enpresa bat 2009an sortuta, ez? Hau da, 21. mendean,
zeharo normala izan daitekela euskeraz harremanak izatea enpresa baten barruan, bai bezeroekin eta bai langileen artean, ez? Nik uste dut ezagutza aurrera doan heinean hori areagotuko den fenomeno bat izango dela, eta urte batzuetan normala izango dela, hainbat eta hainbat enpresetan gaur egun entzuten ez den lekuetan, euskera entzun ahal izatea normaltasunez. Orduan, enpresek egoera horiek kudeatu beharko dituztela iruditzen zait, eta kudeaketa hori egiteko bide lagun hoberena ziurtagira iruditzen zait, zalantzarik gabe. Ikusi nahiko nuke sendo, eta sendo ikusteko uste dut behar dela lanketa bat, oso lanketa komunikatiboa ere badena, eta nahiko nuke enpresek ikustea euskara tresna gisa euren marka eraikuntza horretan. Horretarako, iruditzen zait ezinbestekoak direla horretan diharduten erakundeak, besteak beste bai euskarari, baina ere hizkuntza plangintzan lan egiten duten erakunde guztiak. Orduan, nahiko nuke 10 urte barru ikerketa egiten dugunean euskara lan munduarekin askoz gehiago lotzea. Baina horretarako ezinbestekoa da, enpresek gehiago baliatzea eta aipatu dugun ikuskera hau gero eta hedatuago egotea. Batzuetan ez naiz horren baikorra, ikusten dudanean segurutzat ematen genuen garapena, esate baterako lege babesa eta hori ere zango trabatu egiten saiatzen ari dela beste zenbait instantzia. Eta horrek, aitzipen puntu bat ere eman lezake, baino esango nuke garai bateko ikuspegiarekin behintzat eta progresioarekin bidean badakigula zer den egin behar dena eta aurkituko ditugula moduak hori ere gainditzeko. Itxaropen handia dut belaunaldi ordezkapenarekin. Uste dut gizartean orokorrean eta lanaren munduan ere bai, belaunaldi berri bat hartzen ari dela erakunde eta enpresen lidergoa. Eta hor itxaropen handia dut, besteak beste belaunaldi gazteagoek hizkuntzen kudeaketa oso txertatuta dutelako. Eta beraz, hemendik 10 urtetara asko aldatuko da gaur egun dagoen egoera, ez dut uste. Eta hain zuzen ere horregatik uste dut apostu handi bat egin beharko genukela, ez? Iruditzen zait herri apostu baten aurrean gaudela, ez? Erronka handi bada eta heldu behar diogu erronka horri. Iruditzen zait urte hauetan guztietan bakoitzak bere lekutik ekimen pilo bate garatu dituela, ez? Euskadi Ziurtagiriak garatu ditu bere ekimenak, aholkularitza enpresek izugarrizko lana egin dute urte hauetan guztietan, administrazio batzuk ekimenak ere garatu dituzte, baina ez dago ezer dena behar bezala josiko duena, ez? Eta iruditzen zait, datozen 10 urteotarako erronka nagusietako bat hori dela hain zuzen ere, ez? Herri bezala pentsatzea, handira pentsatzea, alor honetan inplikatuta dauden eragile guztiak elkartzea eta honen estrategikotasunaz hitz egitea. Horrela egingo bagenu, pentsatu nahi dut 10 urte barru beste goera baten egongo garela. Lan munduan euskararen erabilera areagotzeko eragiten. Segi dezagun beste 25 urtez.